Valentina se va a dormir. ¿Algo más? ¿Tu nombre? Karen. Karen. ¿Qué pensás? Vale, si os vais sentando. Bueno, egunon, eta ongi etorri aurtengo Donostiako zinemaldiko prentsaurreko berrira. Gaurko prentsaurrekoan el suplente filma izango dugu. Hola a todos y todas, bienvenidos a... Kaixo denoi, berriz ere zinemaldiko prentsaurreko honetara. Gaur aurkeztuko dugu el suplente filma. Atal ofizialean lehiatzen da. Eta aurkezteko gurekin dugu gran parte del equipo técnico y ekipo tekniko eta artistikoaren zatirik handiena. Tenemos Izkinetik hasita, Renata Lerman dugu antzezlea, Maria Merlino antzezlea, Juan Menuhin antzezlea, Diego Lerman zuzendaria, Alfredo Castro zuzendaria, Bárbara Leni zuzendaria, eta Nicolas Abrug ekoizle exekutiboa. Bueno, acabamos de ver la película. Filma ikusi berri dugu, eta ni pentsatzen ari nintzen, Quería empezar con una pregunta. hasi nahi nuen galdera batekin, eta gero hitza emango dizuet. Estaba pensando en cómo la película Pentsatzen ari nintzen nola filmak erantzuten dion azpi genero bati. Hau da, institutuko azpi genero horri orain telesaila asko daude horren inguruan, estatu batuetako telesailetan, edo beste produkzio batzuetan ere, ikuspegi behar bada zertxe bat desberdinarekin, eta hemen, hala ere, askoz ere oinak lurrerago jartzen dira filmantan. Nik uste dut hezkuntza errealitatea erakusten duela oso modu desberdinean, eta baita ere erakusten du zentzuk diren bere pertsonaiak modu desberdinean ere bai. Pertsonaia horiek ere krisian daudenak uste dut genero hori egon badagoela, baina filmak fusionatu egiten dela pixka bat thriller polizialarekin. Beraz asko interesatzen zait jakitean dola eraiki den gidoia, nola egin den gidoia. Hola a todos. Kaixo denoi. Bueno, este guión nació de una propuesta de Gidoi hau Juan Vera, que está Juan acá, Beraren proposamen diputado, batetik sortu zen, hemen dago publikoan era una artean. propuesta de Eta trabajar con proposamena zen la historia de un maestro en el maixu baten historia kontatzea Buenos Aireseko aldirietan. Eta Eta proposamen horretan abiatuta eta jadanik egin da zegoen ikerketa batekin, nik ikerketa berri bat abiarazi nuen, eta ondoren etorri ziren, Maria Meida, Luciana de Meida, idazketaren fase desberdinetan. Eta erronka hoixe zen, hau da, guk aurkitu genuen mundu bat, non zinema zegoen eta ze film egin nahi nuen hori zen helburua. Eta hau da, arlo polizialarekin lan egiteko asmoa sortu zen, teorizatzeko momentu batean. Hau da, teoria bat zer den ikuspegi poliziala literatur mundu batetik, hau da, thriller poliziala batean sartu egin zen filman, eta horretan eraldatu zen filmaren parte bat. Así que bueno, un poco el abordaje fue eta beraz pertsonaia nagusian oinarritu nintzen, hortik abiatu nintzen, Lucio, Juanek egiten duen papera, rola, eta zenbait ertz dituen une berezi horrek beren bizitzan. Pertsonaia hau krisian dago, adin ertaina du, krisian dago, bere aitarekin duen harremanean ere krisian, bere emazte oiarekin, bere alabarekin ere krisian dago, eta baita ere ikasgela eta eskola, eta nola eskolan sartzen denetik, ezagutzen du ere Clara, beste irakasle hori, irakasleekin duen harremana Dylan ikaslearekin ere, eta ikusten du beharra duela inplikatzeko. Ikerketan ikusi dugu hor alde batetik zegoudela irakasleak, inplikatu egiten zirenak eta inplikatzen ez zirenak. Eta hori banalerro oso zehatza zen. Inplikatzearen artean eta absente izatearen artean. Eta bizi zuten errealitate horiekin, irakasle horiek bizi zuten errealitate horiekin, ikasleek ere bai, eskola horretan. Beraz, hori da pixka bat guk gainditu genuen langa, edo Luzioren pertsonaia gainditzen duen langa, hori beste mundu batetik baitator, mundu akademikoago batetik, eta han bihurtzen den lan egiten duen aita bat, baina bera
ez dago berariz dagokio rol hori, eta ikusiko da ere seme eta aitaren arteko harremana nola den, Alfredoren pertsonaia ere hor badago legatu bat, agur baten legatu bat dago hor ere bai, eta ideia da pixka jolastea, ez? Futbolean antzera hau da nola pasatzen den ordezkoa izatetik titularra izatea. Luzioren pertsonaiak. Bueno, puzle hoietan guztietan, idazketa une desberdinak egon ziren, gidoiaren bertsio desberdinak izan genituen, eta horreka bat arkitu nahi genuen, ikasgelaren eta familia faktorearen artean, eta bizitza pertsonaren artean. Film koral batez bada ere, badago koraltasun bat, trama guztiak elkar hartzeko, baina erronka izan da, bilatzea nola batekin denak. Barkatu, baina galderak? Bai, egun on denoi, Victoria naiz Tramai Fondokoa. Asko onkituna filmak, ia itzi gabe utzi nau eta idatzi egin behar izan dut, ia galdera. Filmak lortzen du gauza zaila bat. Ez bakarrik fikzioaren unibertsora eramatea, baizik eta gogorat erazi egiten dizkizu institutuan izandako oroitzapena, gurasoekin bizitakoa, garai hortan. Zuzendariaren ze malgukik eragin dezake hori. Ze energiak eraman dezake zuzendari bat mundu hori guztia sortzera? Ba, eskerrik asko, posten naiz asko unkitu izanaz. Egia esan, asko kostatu zen film hau egitea, pentsatzea, beti oso fede sakona izan nuen behintzat nire aldetik. Ez dakit hor behar bat, premia bat zegoela, horrelako zerbait kontatzeko. Eta pertsonaia hauek ikusgai egiteko, irakasleak arlo horietan. Baina baita ere beste alderdi intimo hago bat ere badu. Nik uste dut hor malguki bat badagoela, ez? Nolabait akullu bat, buru gorkeria alde batetik, beste alde batetik fede isil bat, ez? Ez dakit. Nik egin nahi nuen, eta gero ondoren etorri ziren guztiak nahi babestera, espiritu hori kutsatu egiten dena batetik bestera. Baina egia esan, zaila izan zen, hainbat arrazoirengatik, baina COVID-a ere tartean egon zen, itxialdia, grabatzeko orduan, filmatzeko orduan, zaila bihurtu zuten filma egitea. Baina egia esan, motivazioa handia genuen, ez bakarrik gure motivazioa, baizik eta inguruan ere zegoen gogo bizia hori egiteko, Barritare Kortezek esaten duen bezala, merezi zuen egitea. Hau da, askok sentitzen genuen merezi zuela film hau egitea. Ederki, beste galderaren bat, eskua altxa eta mikrofonoa emango dizuegu. Bestela niri gustatuko litzaidake gauza bat azpimarratzea. Esan duzun hori zure lehen erantzunean. Hau da, ez da film koral bat berez, baina antzezle guztiek garrantzia handia dute tramaren barruan. Haietako batzuk zurekin lan egindakoak ziren, Barbara, Leni, una especie de familia edo Maria Kalakarsan, eta derrepenten ere bai, beste batzuk lehen aldian da, Juan eta Alfredoren kasuan. Renata uste du lehen aldia dela zuzendariarekin lan egiten duela, baina uste du lehendik ere ezagutzen duzuela elkar. Bai, noizean hemen ikusi dugu elkar. Behar bada ez dakite esplikatu dezaketen zer izan den olako film komplexu bati aurre egitea. Sí, buenas tardes a todos. Bai, arratsalde on denoi. La verdad que el proceso fue Egia esan prozesua oso interesgarria izan zen. Gidoia jadanik niri asko gustatzen zait, pertsonaiak zituen alde guztiak eta arku hori guztia. Ze gaitasuna zuen prozesu pertsonal horretan, beraitarekin eta bere alabarekin eta bere bikotekide ohiarekin, eta baita ere filmak duen testuinguru hori hezkuntza arloarekin batera. Hau da, euste sozial antzeko bat
batez ere oso prekarizatuta diren auzoetan, non narkotrafikoa sartuz doan. Eta eskola, badituenak, hitza eta irakurketa bezalako tresnak, nola ikusten du bere burua eskolak, inbaditu egiten dutela, segurtasun indarrak ere hor sartzen dira eskolan, trama polizial hori. Eta gero prozesua oso polita izan zen egia esan. Diegok antzerki asko ere egin du, eta gaitasun handia du antzezleak ulertzeko. Eta hori egia esan oso permeagarria da. Oso adi egoten da jakiteko gauzak nondik doazen, ez da etortzen gauza zurrun batekin. Eta bereziki film honetan antzezle guztiekin egindako lana, nerabe guztien egindako lanak, ez ziren antzezle profesionalak, eta arduan casting prozesu oso luzea egin zen barra gendun talde hori sortu alizateko. Eta Diegorekin egunero ikasgela barruan geundenean, 2 aste on ginen, parte hori guztia filmatzen. Pixka bat orduan ikusten genuen zer egin beharko genion aurre eta gainera, idatziaz genuenaz gainera, pixka bat aske egon nahi genuen improvisatzeko eta ikusteko filmak nola arnas hartzen zuen ikasgelaren barruan, beraz prozesu oso interesgarria izan zen, antzezleen aldetik. Alarma bat dago, ez? Es como en los Oscars. Bai, hori Oscarretan bezala, ja isiltzeko, ez, agindu gisa. Bueno, beste antzezleek ere zerbait erantzi nahi bali baduzue. Kaixo, eskerrik asko. Nik nere egingo dut, berreskuratu egingo dut film honek dituen hainbeste kontakizun sexualitatetik hasi, baita ere alderdi politikora eta alderdi politiko sakonera ere bai. Gure herrietan gertatzen ari dena narkotrafikoaren iritsierarekin, narkotrafiko handia, hau da, nola iristen dire narkotrafikoko eragile gizartearen lekurik txiroenetara, berehala harrapatu ninduen historiak. Gidoia pensatu nuen berezi zuela egitea, asko gainera. Eta nire pertsonaien esaldi batek esaten du, nadie se salva solo, inork ez du bere burua bakarrik salbatzen, eta zer ikusia du gaur egungo garaiekin. Egoismo garai hauetan, norbanakotasun handi hori, eta pixka bat itzultzen ari gara zati batzuetan, elkartasun horretara beharrezkoa dena, selfia hautsi egin behar dugu eta pluralera pasatu behar dugu, eta horretaz gainera beraiekin lan egitea zoragarria izan da. Antzezle hauekin lan egitea. Niretzat oso garrantzitsua da. Ze zinema ez da bakarka egiten. Zinema egiten da talde batean, Diegok maite ditu antzezleak, eta orduan askatasuna eman digu. Gidoia oso potentea zen, oso ona zen, eta improvisazio handia ere izan dugu hortik sortu zena. Eta bereziki pertsonaia mota bat normalean nikoikoa egiten duena, baina zintzoagoa. Edo eginarazi didatena. Baina asko gozatu nuen filmarekin, esperientzia oso ederra izan zen niretzat. Egunon, nik esan duen azken horren aritik, ni hemen nago, esan duzun horregatik, hau da filmak taldean egitea gustatzen zaidalako, zinemak niretzat zerikusia du familiak sortzearekin, eta niretzat film hau izan da Diegorekin familiarekin aurkitzea, jadanik ezagutu nuena duela urte batzuk, una espezie de familia egin genuenean, niko ere bai. Film hori oso exigente izan zen, oso ederra, eta niretzat, ni asko markatu ninduen. Beraz, Diegok deitu zidanean berriz erau egiteko, pozez bete ninduen. Proposatu zidan parte hartzea historia honetan, asko interesatzen zitzaidan arrazoi askorengatik, berak planteatu dituenak besteak beste, baina ideia hori ez, zu antzezlea zara, eta zorionez aurkitzen duzu bidean, zurekin bat egiten duen jendea, osatu egiten zaituzten jendea, zure bidaia birplantearazi egiten dizutena, identitateak sortzen egiten duzun filmen arabera. Eta asko gustatzen zitzaidan, nik ere horretan parte hartzea, beraz horregatik nago hemen. No, está bien. Mesedez mikrofonoa. Bereziki antzezleentzat da galdera. Lehenik eta behin, eskerrak eman iruditu zait,
zoragarria kontakizuna. Aipatu duten bezala, geruza asko ditu, gai asko ditu, planteatzen ditu, hau da, elkarrotuz doazenak, ze azkenean ez gaude isolatuta, gai bakar batean, gizakiok. Gustatuko litzaike jakitea nola sortu zen gidoia, ikerketa batetik, ¿Cómo se hace el proceso? nola egiten da prozesua behin antzezleak sartuta ikerketa egiteko orduan, hau da gai horiek guztiak sartzeko eta bat egiteko antzezleekin. Irekita usten dut nahi duenarentzat. Como se hace todo, ¿no? Badena egiten den bezala, Parte, al menos. zati bat behintzat. Erronka handia da, ez? Hasten zara zehazki pentsatzen, filmak zer ikusia du horrekin. Nola txertatu mundu hori. Hor, bazegon eremu oso bat, lehen esan dugun hori guztia zuena. Ikasleak, ikasleen bilaketa, jadanik mundu batetik datozenak. Eta bestalde batetik, irakasleen mundua, bintzat Mariaren pertsonaia badanak irakasleak ziren, egunetik egunera eskola ematen dutenak eskola horretan. Eta nola elkartu hori dana, nola osatu, nola jarri dena batera, Juan, Alfredo, nola hori guztia azkenean bera ondorio eman duen. Eta erantzuna, natural xamarra da, hau da, sola saliak egin ditugu, topatketak, bilerak, garai batean, Juanekin, joan ginen eskola batzuk ikustera, gero ikerketa, puntual bat egin dugu pertsonaia bakoitzaren inguruan, baina Alfredo etorri zen, Alfredorekin izan zen, zehatzagoa. Etorri zen, joan egin zen, baina, jantokia ikustera joan ginen, asko hitz egin genuen horri buruz, beraz, sola saldi, hizketaldi asko ditugu, pertsonaia bakoitzaren historia aurrea ere landu dugu. Hau da, ez historian dagoena, baizik eta nondik datorren pertsonaia. Barbararen pertsonaiarekin ere gauza bera. Hau da, Mariaren kasuan, elkartu irakaslekin batera, beraz, irakaslekin bildu gara, entxegu txikiak egin ditugu, eztabaidak ere bai, eta eskola batzuk ikustera joan ere bai. Erreniren kasuan, erronka handia izan zen eta ederra izan zen niretzat. Renata nire alaba da, ere bai gure alaba da, eta egia esan film bat partekatzea berarekin, zoragarria izan zen, beldurra handia eman zidan hasieratik, erabakia hartu nuenean, eta gero, egia esan, zoragarria izan zen gero. Oso ederra. Diego Urdurien egoten zen egunak, Renatarren izegoen egunak ziren. Nik erantzi nahi dut niretzat, niretzat erronka handiena izan zen, antzezle gisa, partekatzea egiazko irakaslekin esan nahi genuena, eta nire beldurra zen, nabaritzea, ez, nien nintzela irakaslea, eta beldur hori desagertu egin zen ondoren, ze pixkanaka naturaltasun osoz joan nintzen sartzen, Diego gonbidatu ninduen, elkar ezagutzera, entsegatu genuen, eta aukera mantziguten nahiek ikusteko nola ematen zituzen eskolak. Eta horrekin gelditzen naiz. Hau da, irakasle gehienak, handaudenak eskola horietan, baliabide gutxi dituzte, eta neska mutilak normalean behar handiak dituzten familietatik datoz. Hau da, irakasle horiek gorputza ere jartzen dute bere lanean ematen dituzten edukietatik kanpo. Beraz, iesbide bat dira eta euste mekanismo bat ere badira neska mutila hauentzat. Oso bakarrik daudenak batzuetan, eta eskola oso garrantzitsua da haientzat. Beraz, ikusi ahal izan nuen, eta irakasle horien gana hurbildu ahal izan nintzen. Bokazioz lan egiten duten irakasleak, eta zoragarria izan zen. Eta gainera, harritzen hau, ikasle hauek ze antzezle maila zuten. Sinestezina.
sinestezina zen haiek ikustea. Beraz, bueno, oso pozik filma hemen aurkezteaz eta oso harro gainera. Eskerrik asko. Niri oso interesgarria iruditzen zait dokumentalaren eta fikzioaren arteko lerroa Diego Kezarri egiten dutena, eta niri bikain iruditzen zaiz denok, neskamotilekin batera egin genituen irakurraldietan horri egin genion aurre, eta antzezle naturala esate ditzen dutenean, hori da gura metxa, antzezle natural bat izatea. Eta bati eskatzen diotenean naturaltasuna adierazteko espontaneitatea, bapatekotasun hori, zure burua ematea, hori oso ederra da, baina eta, bueno, Juanekin irakurtzen genuen, baina beraiek oso gogotsu zeuden, eta horrela egiten da, esaten zuten. Eta nire ustez, bai, zinema edo artea oroar balio duela, helburua, gure bizitzako helburua aldatzeko aukera ematen duela gogoeta bat, eta nik uste dut ere elkartu egiten dira momentu batean dokumentala eta fikzioa. Azken galderarako tartetxo bat badugu. Brasilgo galdera, Rio de Janeiroko naiz, Fonseca, Rodrigo Fonseca. Galdera Diegorentza da. Zaila da ikusten dugunean errealismo sozialeko film bat Latinoamerikan muga dagoenean dokumentalaren eta fikzioaren artean. Ikusten dugu hitz poetikoaren erabilera ere, baita nik zure filman ikusi dut hitzaren erabilera. Ez bakarrik irakasle batek erabiltzen duena literatura irakasle batek, baizik eta elkarrizketa guztiek dute begirada oso poetiko bat. Gustatuko litzaidake pixke bat hobeto ulertzea. Nola da prozesu hori gidoia idazteko orduan? Eta aprobetxatuz hitzei buruzko galdera hori. Alfredo Castrorentzat ere bai. Niri gustatzen zait asko nola erabiltzen duzun isiltasuna antzezpenetan. Zein da dimentsio dramaturgiko hori zure lanean antzezle gisa? Bueno, no, en un momento... Momentu batean, han nengoela ikusiz irakasleak ze gai eman bartzuen literatura edo beste gai bat. Eta hautatu nuenean literaturakoa izango zela, eleberri bat idatzitakoa zena, eta eskolak ematen zituena, poesia irakurtzen zuen, poesia irakurtzen zuena. Nik uste du dimentsio poetikoak, ez dakit hori esan nahi duzun, baina zer ikusia zuen horrekin, hizkuntzarekin gogoeta izaterekin, zer da hizkuntza gaur egun? Dena estandarizatuta dagoenean, eta batez ere non dagoen poesia gaur egun. Ea dagoen zerbait mundu akademikoa, edo poeta konsagratuen artean, eta batean ondo bukatzen dena, da gaitasun hori ikusteko poesia batean abesti bat improvisatzen duen mutiko batengan dagoena, eskola baten erdian. Beraz, ez dakit erantzun dizudan. Baina poesia poetikoa leku baten egotean baino gehiago, hemen kontua da poesia ikusteko prest egotea. Munduan zuden tokian zaudela. Eta hori planteatzen du Luzioren pertsonaiak, eta hori planteatzen du filmak hain zuzen ere. Bai, nik uste dut antzezle guztiok askoz ere gozatzen dugula isiltasunean, hitz eginez baino. Lehendabizi gidoia bat irakurtzen duzenean hasten zea gauza kentzen, sobran dagoena. Ze ikasten zoaz, batzuetan gidoiak idazten direla epaimaikide kulerazaten zer egin nahi den. Baina askatasun maila, guk izan genuen askatasun maila oso ondia izan zen. Eta bai, uste dut ni hobeto aritzen naizela isiltasunean hitzekin, baina eskerrik asko. Ederki ba, gogoeta honekin zoritxarrez hemen bukatu behar dugu, esan filman badago momentu bat esatea poesia idazten dugunarentzat eta zinema egiten dugunarentzat ere gaur gutxienez Donostiko jende guztiarentzat, espero dut oso ondo joango zaizuela, hil zuen bide ofizialean txalo bero bat talde osoarentzat.